Berriro maiostean jesartzen delarik, akronimoek zehaztasun zientifikoaren lilura eragiten dutela jakinik, berak daukanari PMS esaten zaiola diotzoa baituak, menstruazio aurreko presio sindromea, eta emakumeak lasaitu bat hartu du, pozik bere gaitzak izena daukalako, menstruazio aurreko presio sindromea hilerokoaren fase luteinikoan aldiro gertatzen diren aldaketa psikiko, fisiologiko edo konduktakoaren konbinaketa bat da. Orain arte, emakumezkoaren kondizioak hartaratuta, sindromearen adierazpen larrienak ere filosofikoki onartzen ziren, eta gaur egun, adin ugalkorrean dauden emakume gehienak ez badazko, gaizo bezala medikatzeko joera ari da nagusitzen. Albo ondorioei begiratu gabe eta laborategien mesedetan noski. Emakume honek, ordea, klinikoki adierazgarria den sintomatologia ageri du, analetika orokor bat agindu dio, eta hurrengo bat bizitan ahal badu senarrarekin etortzeko gomendatzen. Argala da hurrengoa, 68ko maiatzean jaioa. Oraingoan abaituak erdi-zerdi igarri dio adina. Adatz gaztainkara, leuna azalzuria, agitzigatua. Orkatiletaraino erortzen zaion soineko loredun luzea du jantzia laso. Jertxebeltz lodia eta lasaia, sandaliak oinetan, amaren garaiko jipia bailitzan. Ama ordea, nekez izan zitekeen jipia, konbentzional itxurako emakumea da, beren burua betiko donostiartzat daukaten horietakoa, diskretua, lepotentea eta ahoan mingostasun ondar bat duena. Arras urduri ageri da alaba, etengabe bihurtzen ditu atzak, eta begibistakoa da, askazalak aginkatzen dituela.